Bolondresez osatutako estoiko armada baten buru, noiz arte eutsi ahal izango zioten zen galdera oinarrizkoa. Nazioartetik zetorren beraien itxaropena, mendebaleko demokraziek noizbait eten beharko zuten Francoren oldarra, baina hori ez zen sekula gertatu. Frantziak eta Erresuma Batuak gatazkan parterik ez hartzea erabaki zuten laster. Gertakizunak bere kabuz uztea, nahiz eta Alemaniak eta Italiak lotxagabe egin zuten Francoren altxamenduaren alde. Gauzak horrela, ekainean Bilbo erori zenean, mugaz beste aldera ihes egin zuten milaka lagunek. Dena ez zen hor bukatuko ordea. Aurretik pentsatutako planei jarraiki, atzerritik lan egingo zuten euskal kausa munduan zehar zabaltzen. Munduaren aurrean salatuko zuten gertatzen ari zena, horretarako kirola eta kultura baliaturik. Sortu berria zen euskal futbol selekzioak Europan barrena partidak jokatuko zituen 1927an bertan eta. Ondotik, Eresenka taldearen bira etorriko zen, garaiko musikagile, dantzari, kantari eta margolari onenekin. Eudi gora artista egitasmo berean, eta haien artean, Carmelo Urrestia bezbatzan, eta Txomi Letamendi trompeta jole.